Lab sindikatuak maiatzaren batera begira langilearen egunaren harira mobilizazioak deitu ditu Lea Artibai eta Busturialdean. Labek esan du osasun neurriak kontutan hartuta burutuko dituela manifestazioak. Ildo honetan Busturialdean Gernika Lumon eguerdiko 12etan udaletxe aurretik kotxe karabana irtengo da eta egun berean 10etan Bermeotik jarri dute kotxe karabanarako hitzordua kiroldegi aurreko aparkalekutik abiatuta. 5 alor nagusi ikutu nahi ditu Lab sindikatuak egun honi begira. Zaintza, pandemia honek benetan azaleratu dituelako euren hitzetan zaintzaren arloan zein eratako zaintza behar den, lana eta enplegua, Laben hitzetan eskubide laboral eta enplegu suntxiketaren defentsa eta ofensiba bideak antolatu beharra dago, bizitza duin baten bidean, eredu aldaketa baten bidean, kapitalak sortzen dituen arazoen aurrean indarrak batzeko garaia dela dio Labek, eredu aldaketa baten alde egin nahi du, badagolako Laben hitzetan Euskal Herrian borroka egiteko esparru sindikal, sozial eta politikoa, mugimendu feminista, pentsionista, gazteak, denen artean indarrak artikulatu eta herri burujabe ekosozialista eta feminista bateruntz begiratu behar dela. Dino Labek eta herri bat badagoela eta zenbat eta herri burujabe eta eskertiarrago ahalik eta aukera gehiago ereduz aldatzeko. Gogoratu maiatzaren baterako manifestazio deialdia Busturialdean eta Lea Artibain.